Keixo, Aizpea Goenaga naiz. Etxepare Euskal Institutoko zuzendaria. Eta hemen Donostiatik hitz egiten ari natzaizue, gure egoitzatik. Zuetako asko oso urruti bazaudet ere, jakizue, hauxe zuen etxea dela. Eta guk euskara mundura zabaldu nahi dugu. Eta gure kultura ere bai. Eta jakizue, euskara mundutarragoa egin nahi dugula. Eta mundua euskaldunago. Amets hori egi bihurtzeko, ezoiko kanpaina bat jarri dugu martxan. Euskara mundiala. Eta webune bat sortu dugu. www.euskaramundiala.net Sartza itezte bertan. Eta grabazazue zuen burua euskara zitze egiten. Grabatu eta zintzilikatu. Non nire gogoa, jan nire zangoa. Mundu osoa euskaldun bihurtu nahi dugu, mundu osoa euskaraz hitz egiten jarri nahi dugu. Ezagutzen duzuen jende guztiari bidali eta mesedez hitz egin dezatela eskatu. Bertan aurkituko dituzue halako hitzak, esaldiak, aukorapiloak, txisteak, denetarik. Eta entzun ere, entzun ahal izango dituzue grabatu aurretik. Zer moduz? Bertan dagoen leihotxoan grabatu eta zintzilikatu. Hori da, bi minutu besterik ez dira, eta mundua euskaldunago egingo dugu. Eta euskara ezagutzen ez duten lekuetara ere iritsi nahi dugu. Horixe da gure erronka. Zuek, gure enbaxadore zareten guztioi, mesede bat eskatu nahi dizuegu. Sartzaitezte, grabazazue hitz bat, esaldi bat, nahi duzuena, kantu bat, berdin da. Eta esan zuen lagun guzti ere gauza bera egin dezatela. Zuek zarete, kanpaina honen bultzatzaileak. Eta eskerrik asko, bihotzez zuen laguntzagatik.